euria lehen bagenuen, ta gauden gu hotz antzeko, eguraldia ez da arazo, festarekin jarraitzeko. Gogoa jarri hemen mesedez, txondorra ongi pizteko, gure olentzerok umeentzako, ikatzona izateko. Eguraldia iluna baina, festa alaia irten da, plazer badagu urrengo urtian, berriz itzuliko gera. Txondorra oso handia data, ikatz asko dago antzan, nik behintzat gabon hauetarako, ez du opari ez dut nahi ikatza. Ikaskilek belana bokatzen jarraituko dute, bitartean musika izango dugu txistulaien eskutikan. Eta esan, eskerrik asko ekitaldi hau antolatzen lagundu diguzen herritar guztiai, txistulaiak, bertxoskolakuk, abara eskaludoteka, trikitilaiak, eta bertan lanian nahi dian txondorgileik bereziki. Jakintzazute, abenduan 17 arte piztuta egongo dela, bisitak egin ditzakezuela, datorren igandeen 6an, 8an, 10an, trenare izango dugula pagoaldetik, erreserbatuta bisitak I'll be